Munduak kolpatzen gaituenean, okerrena azalean minik ez sentitzea da. Ez behintzat, gorputzera jaisten zaituen hori. Guzia delako hainbertzen, baino ez nahi bertzen, eta zenbat behar. Ez zaude hemen, dagoeneko ni ere ez nago hemen. Eta behar dut gutienez jakin nora doan haizea hau. Zerk narama ase ezin. Munduak kolpatu zituen. Mendaur mendiaren magalean goti zindoa zen, engainaturik. 1937ko ekaitzaren gauean. Bidean trumoia eta amarauna. Erreka indarrean zakar. Fasistak zain. Eskubilduak bultzatu zintuen bertze aldera. Argia itzali zure betirako. Bada urrutian txiki bat orainik. Barazkiak txikitzen ari zela, iluna barrean. Amatxik errana da eskubilduak makila zeramala, autoritatearen. Eta gurutzea lepoan, Elizarena. Bizitza bat baino gehiago pasatu den arren, Deus ez da hain, Deus ez da alaxe. Eta gu hementxe, kafe hartzen. Kristaletik eurriari begira. Hautsiaren ederrari. Ederra baita norbere hautsia begien aintzinean kokatzea. Behatzea. Ona arminez maitatzea azkenerako. Azken urrupa. Aditu zaitzaket. Txipi-txapa. Aditu zaitzaket. Gu. Denboraren eta denboralearen bertze aldetik datozitzok, barka trebentzia. Euri beroa da. Lagundu nazazu atarira.